Hamabi urtekin hasi nintzen Realin. Hemen hasi naiz futbolai bezala. Bate pertsona bezalare. Horreatik, Reala futbol talde bat baino gehiago da. Nere familixe da. Konfiantzi eman dit eta bidelagun ezin hobia izen da. Kamiseta txuri urdine jazteten bakoitzin, idea bakarra uget burun. Klub honeatik nere honen amati. Batzutan ondo, eta beste batzutan ezain beste. Baina beti dauketan dana ematen. Realin jokatzie amets bada, eta ametsak urte asko irautien nahi. Gaur nere poza bikoitze da. Alde batetik, arro esan leket 2008 arte berritu eta kolore hauek definitzen segitu dutela. Bestetik, atxe izena izela eta Nikol nere alabai gure sentimendu txuri urdina helaraziko esotela. Nere gurasuk nerekin intzeben bezala. Belaunaldiz belaunaldi, Reala maitetzen.